Pello. Egunon, Nerea. Bueno, hemen gaude Idekoren estanean, eta uste dut aurten ekarri dezutela honelako tresna bat, makina herramienta fabrikatzaileei beraien kontsumo energetikoa neurtzen laguntzen diena, ezta? Bai, hala da, Idekablu, hementxe daukagu. Gailu honek zer egiten du, Pello? Bueno, traste honek egiten duena da makina baten konsumo elektrikoak neurtu. Ta, neurtzeaz aparte, gero aldu, gaitasuna doka, makinaren kontrolari konektatuz, makina zelan egiten ari den ere nolabait gordetzea. Eta makina herramienta batek zer nolako gastu energetikoa duen momentu jakin batean jakiteak zertako balio du? Bueno, honek ematen dizun aukera da makina kondizio errealetan neurtzea. Sensore ezberdinen bitartez, aldugu jakin makinaren elementu bakoitza zenbat kontsumitzen duen. Hor, panelean ikusten ari naiz ni honelako kolore gorri batzuk, eta beste kolore bateko beste barra batzuk. Zer adierazten digut horrek? Hemen 3 grafika dauzkagu. Lehenengo grafika honek egiten du sistemak neurtzen ari den konsumo elektrikoa ematen digu. Orduan, horrekin aldugu jakin makina osoak zenbat konsumitzen duen. Baina esaten dizun bezala, jakin beharko genuke ere konponente bakoitza zenbat ari den konsumitzen. Orduan, horren bitartez neurtzen dugu ardatzek zenbat kontsumitzen ari diren, edo buru printzipala, nolabait lana egiten duena zenbat konsumitzen ari den. Makinak beti ez du kontsumo bere izango, kontutan izan behar da, zer nolako piezak egiten dituen, ez da? Hori da. Makina erraminta oso mundu zabala da, orduan badaude makina batzu daudela pieza batera bideratuta nolabait, ez? Bizitza osoa dabiltza pieza berdina egiten, behin eta berriro. Oso errepikakorra da. Baina gero beste sektore batzu daude, bienes de equipo ditzen dana adibidez, diala oso pieza variableak. Egun baten egiten duzu bankada bat, gaurrengoan egiten duzu, ez dakit, orga bat, o ez dakit ze bastidore, o ze histori. Orduan, zuk egiten dituzun neurketen arabera, alduzu jakin bakoitzak nola erabiltzen adiran, eta bakizu ere alduzu ikusi zein izan daiteken zuk usuario horri esan beharreko, gomendioak o... Esan dezakegu dala auto bat abiadura azkarrean edo mantsoago gidatzea bezala? Hori da. Oso adibide argia da, badaude guain kotxeetan eta badago hor semaforotan gelditzen zarenean motorra gelditu egiten dutenak, eta gero berriro martxan jarri behar duzunean berriro martxa hartzen dutena, ez? Makina batetan inantzen ezaken gauza berdina. Zuk pieza egiten duzu, eta gero badago tarte bat egiten duzula pieza bat atera, berria sartu, hola prestatu, lotu, eta prozesu berria egin. Adibidez, tarte horretan, zuk makina nola daukazun, ze elementu dauden martxan, zeintzuk ez, guzti hori, azken baten gero da konsumoaren faktoretako bat, ez? Eta zenbateraino gelditzen dituzu konponenteak momentu bakoitzean oso eragina handia dauka makinaren konsumoan. Zuen bezeroak makina herramienta fabrikatzaileak dira. Bai, gure bezero ze importanteena dira makina fabrikanteak, baina baita egiten dugu lana piezak egiten dituzten enpresekin. Eta hau izan daiteke interesgarria bientzako, makina fabrikantentzako, hobetzeko, neurketak behar dituzte, jakin behar dute nola ari dien lanean bereien makinak, baina gero enpresa batek dauzkala 50 makina bere tailerrean hola, honek egin dezake edozein neurtu. Eta orduan ematen dio aukera ere usuarioari jakiteko bera nolako erabilera egiten ari dan, ez? Eta horren arabera neurriak ere hartzeko bere faktura nolabait murrizteko. Horko neurketa horiek ze makinatakoak dira, hemen makinarik ez dago? Hau ari da transmititzen wifiren bitartez, eta hor soaluzen daukagun makina baten. Ikusi dezakegu? Bai, noski.